Arratsaldean. Arratsaldean zuri? Gida, euskoak hartzen dituzue? Ez ditu hartzen. Ados. Eta fitxaketa ez duzue elebiduna egiten? Ez, frantsesez ulertzen duzue. Ados. Bon. Tampi, mil esker. Aio. Aio, bai. Ez duzu euskara zemaitean hori? Ez? Frantsesa ez duzu ulertzen, ala? Ez, me ongide euskal herrian euskara zemaitean. Bon, allez, soaz hemendik, allez. Bat gehiago. Egunon zuri? Maite dut hainitz kanape hori. Euskoz pagatzen adut? Ez. Guk ez ditugu onartzen hemen euskoak. Ez duzu onartzen. Ez, bada. Bon, betan pix. Betan pix. Zuretako tan Allez. pix. Aio. Bat gehiago. Euskaraz? Ez da. Allez. Tori. Mi esker. En fin. Ongi torri euskal monetara. Mi esker zuri. Kale ester arte. Bai. Bon, ona alatxara, baina egina. Avec l'Eusko numérique, plus tu changes, plus tu encourages l'évolution des pratiques, dans un enthousiasme communicatif qui fait toujours chaud au cœur.